Gaur gurekin ditugu Ane Izua eta Maili Iregi, bai Euskarari Elkartearen aholkulariak. Mila esker, hemen izateagatik gurekin. Elkarrezketan ere gurekin dugu Jon Irizar, gure lakibe den Jon Irizar, Mutualiako Euskara Teknikaria. Ongi etorri, diturok. Hasteko pixka bat esplikatuko dugu bai Euskarari Elkartearen xedea. Lan munduan Euskararen erabilera areagotzeko eragitea da. Zuen 25. urte horrena ospatzen ari zarete aurten, eta atzera begiratuz pixkat zein helbururekin sortu zen bai Euskararen Elkartea. Bueno, bai Euskararen Elkartean helburu nagusia zen, ziurtagiri izan bideragarritasuna bermatzea, ez? Eta hortan gabitz, urte honetan bai, 25. urte horrela da, eta 25. urtean bideragarritasun hori bermatzen. Eta gero beste proiektu bat garatzea bazen, pero zentzat interesgarriak dien proiektua garatzea eta prozesuetan baitz. Zeintzuk izan dira urte hauetan, urte azken hauetan, lorpen nagusiak lan munduan Euskararen sustapenean? Bueno, bat, erronka nagusia zena bideragarritasun hori bermatzea, ez di urte erresak izan, COVID-akin eta urte zailak izan dira, baina bueno, bagabitz hortan, 1.000 euren ziurtagiri ondauko momentu honetan, pixo importante daroko. Eta gero beste proiektu batzu sortzea da, enpresarean moduan edo lantzarean horrek sortzea, mantentzea eta kudeatzea. Udan horrek dira erronka nagusia, pitxo gonak. Aipatu duzue, zuen ardatzen nagusietako bat bai Euskarari ziurtagiria dena. Azaldan duzue apurtxo bat zer den zazkien ziurtagiria? Bai Euskarari ziurtagiria 2000 urtean sortu zen, Euskal Herri osoan martxan dagoen ziurtagiria da. Eta, azkenan da, tresna estrategiko bat, munduan Euskararen erabilera areagotzeko, dugun tresnaetako bat da. Ziurtagiriak alde batetik egiten du Euskara haienean garatu, txertatu nahi duten entitate horien identifikazioa, eta autonomoen ere egiten du hartu duten erabaki horrein, haienean euskara garatzea dutzen zaigu garrantzitsua dena, eta hori eta bat ere eman zaiona eta ematen diogu Euskarari ziurtagiriarekin. Hori alde batetik, eta bestetik, balia dugu ere, da pixkat entitate horien bide lagun izan nahi du ere ziurtagiriak. Azken txinean eguna da euskara urtez garatzea. Beraz, diagnostiko bat egiten dugu ziurtagiri duten entitate guztiekin urtero, eta diagnostiko horren emaitzen arabera finkatuko ditugu helburuak. Helburu horiek urtez urte bete beharko dira, eta helburu horiek betetzeko, bai Euskarari Elkartean laguntza ematen dugu bitartekoak edo bidez, edo sareko beste ari batzuk eman da, ideia da, guk ere lagunduko dituzten entitateak aurrera pauso horiek ematez. Behin diagnostikoa barkatu eginda, 3 fase bezala esango genuke jarraitzen dituzuela, lehen harremana, eta diagnostikoa, autodiagnostikoa, neurrira egindako plana bat, zamoretan presa dago, eta azkenian dokumentazioa eta prozedura edo martxan jarri. Oso ondo. Urte hauetan zehar hainbat erakunde saritu dituzue bai Euskarari sariekin. Praktika honen adibideren bat praktika dezakezu, Sortea dugu, bai Euskarari ziurtagiriaren komunitatean eredu berriak ditugun entitate asko daude, eredu berriak daude pauso asko egiten dira, zen bezake. Eta, adibide bezala, urtean saritu ditugu nire entitateak aipatuko ditugu. Grupo Gismak saria jasorua urtean aholkularitzen sektorean euskara txertatzen laguntzen batik. Arztik ere saria jaso du, ikerketa zientifiko eta teknologikoaren euskara zeiten duten aldatik. Eta egarriedariak enpresa, daionako egarriedariak enpresak ere jaso du. Haiek sortzen dituzte marka berritzaile, egarri marka berritzaileak, gazteak, eta batez ere
sektore eraldunagoa den, edo eraldunagoa den toki batean, marka horiek euskaraz sortu eta merkatoratzen dituztenako. Nagoeneko ja ipatu dituzu egitasmo bat baino gehiago, jakineko nuke enpresarean, zarean, gazon beste egitasmo batzuk ere bai, horiek apurtxoa da zandu eta zen helburu daukaten bakoitzak ez egitasmoak. Bueno, enpresarean da lehen komentatu dunaz, enpresarean da euskaraz lanian ari diren profesionalak eta enpresak saretzeko eta elkar ezagutzeko gune bat eskaintzen dugu, eta hortarako 2 urtetik behin enpresarean azoka antolatzen dugu, 2026an izango da hurrengoa, eta gero bebai enpresarean foroak Zarako gehian izan da bat, eta ekainan beste bat antolatuko du. Eta saiatzen gara hor enpresak elkartzen, eta horren arteko sare bat sortzen. Eta intereseko gaiak lantzen ditugu. Lehenako intereseko gaiak izan lekean, gaiak lantzen ditugu. Gero lanzarean da, lan bila dien profesional euskaldunak profesionalentzako lanatari bat, enpresak eta profesionalak elkartzen ditugu, eta hor, lan eskaintzarek eta lan eskaintzak auditaratzen dira, eta profesional horrek emanekea izena. Eta gero dauko, elkarrengoan ikasi zere zoina zendiak, edo euskaran gileak, proiektua, eta proiektu osazkinean, euskara elkarteak proiektu asko elkartzen dituzu, eta gira zaparte, eta proiektua zonue. Ondo. Eta etorkizunerako zein erronka dituzue nian edo horretxatuta Hortan gabitzen. Abokatzen duzu emetik 10 urtera, ez? Zuen elkartea. Zer esan, Gauza asko gertatzen dira gabetetan. Momentu honetan justu gaude 2028 epeko plan estrategikoa garatzen. Orduan, orain daude prozesu horretan murgilduta, erronka horiek identifikatzen, eta hori eizte erantzun eman diegun ikusten. Baina, argi daukagu, momentu honetan, erronka argi batzuk daudela gure gizartean, pertsonen migrazioa, digitalizazio azkarra, lagunen topatzeko zailtasuna hainbat sektoretan, belaunaldiak kenduta, erronka asko dauden zuntunetan mahai gainean lan munduan, eta gure aldetik, argi daukagu erronka horiei erantzun bat emateko elkarlanen iguek proposamen bat elkarlanen. Ez da guria bakarrik erronka, ez da gizarteana eta lan mundu euskaldunana, eta orduan, beste sektore batzuk eta beste administrazio batzuk eta ez, erronka hori partekatu behiko da, eta lantalien danok batera, ez, aurrein. Eta, gure aldetik, erantzun horri, gogoan eukibar dugu, euskera erdigunean ere, eukinako demokela proposamen edo erronka hogei erantzuna emateko, ez da. Roka politxak. Eta baitzeko, zein agorku praktiko emango zeniekete, euskararen erabilera egunerokoan areagotu nahi duten enpresa. Baina nik eta behin laguntza eskatzeko, ez? Azkenean oso importantia da enpresak eta entitateak eurentzako egokitutako laguntza mota eskatzea, edo tresla. Eskatzea azkenean bide laguna izan deixen prozesuan, ez? Eguneroko erronka bada, ez? Egunerokotasunekoa da, eta orduan erronka horri aurreitzeko, tresna egokisa aukeratzea, bide lagun egokisak aukeratzea, eta dakoan egitez euskarari elkarti edo ziurtari izan lehike, baina beste tresnazoa ez, eta horrek identifikatzea, eta bide lagunen sortzea. Oso. Eskerrik asko, Ane eta Maili, gurekin izateagatik, euskarari elkartearen ibilbidea azaltzeagatik, eta zorionak euskararen eta euskal gizartearen alde egiten ari zareten lanarengatik. Eskerrik asko.